Txapelketa hau Egiptokoa da. Lurralde zati handia Sahara basamortoa da. Erditik Nilo ibaia pasatzen da. Piramideak daude Gizan eta dira Kefren eta Nifedinos. Esfingea harrizkoa da, faraoiaren burua eta lehoiaren gorputza. Eta hori izan da gure lana. Egipziarrak nekazariak eta artisauak ziren. Beluek beroan ondo jasatzen dute eta ura edan gabe